signum, eius sudore madeset. Sabaiko atea zabaltzean, han ikusi nituen ereseak, jipoindurik eta odoletan guztiak. Haurtxo bat ere ikusi nuen. Osta, bere amaren amantal urratuaren azpian loak hartua. Argi ikusten da, Sarrionaindiak iturri historikoetan oinarritu zuela entzun dugun kontaketa. Historia eta fikzioa uztartuz. Baina irakurle gehienek ez dakitena, eta suposatzen dut gaur hemen lehenengoz ipuin hau entzun duzuenok ere imaginatzen ez duzuena, zera da, neskatoaren historioa ere, eregen alabaren historioa iturri historikoetan oinarrituta dagoela.